Askori gertatzen zaigu pi zenbaki entzun orduko bide ertzeanek kanta honetan dioena. Zenbaki artean, nastu hoi garaien dia. Baina pi zenbakiaren atzetik mendeak daramatza gizakiak aintzinako Babilonian jada kalkulu nahiko zehatzak egin zituzten, zirkunferentzia eta bere diametroaren harremana kalkulatzeko beharra baitzuten. Jon Euria matematikaria eta ikerlaria. Zirkunferentzia baten perimetroaren eta diametroaren arteko zatidura. Ematen du zer ohikoa izan behar dela eta gertatzen dena da zenbaki nahiko bitxi bat ateratzen zaigula eta historikoki horrekin bueltaka ibili dira zerbait ohikoa delako zirkunferentzia bat eta normala den bezala kalkulatu nahi zutelako zenbateko luzera behar zuten zirkunferentzia bate marrazteko edo pentsa dezakegu aintzina lurrak eta banatu behar zituztenean interes bat izango zutela horretan. Eta 19. mendean piri jarraituz argitu zen problema isoperimetrikoa deitua. Alegia, luzera finko batekin, barnean azalera handiena hartzen duena, zirkunferentzia dela jakintzen. Eta gaur egun jada, matematikaren 11 arlotan, ezinbesteko aldagaia bihurtu da zeinu arraroz azaltzen dugun pi hori. Bere zenbatekoa laburbiltzeko 3,14 balio duela esaten da. Horregatik du gaur, martxoak 14, bere eguna, baina pi zenbaki irrazionala da izatez, zatitu ezina eta amaierarik ez duena. Nola ezin diren zatiki bezala adierazi, dezimalak idazten hasiko bagina ez genuke inoiz bukatuko eta gainera ez daukagu patroi jakin bat, ez da aurrekoa dakigulako urrengo asmatu dezakegunik. Bitxikeria bezala esaten da, oraindik ez dute lortu probatzea, baina pi zenbakiaren dezimaletan edo zein zenbaki sekuentzia aurkitu daitekela. Eta programak daude basu nahi baduzu sartu zure jaiotze data edo zure telefono zenbakia, esaten dizu zenbatarren dezimaletik aurrera agertzen denez. Eta zenbaki irrazionalez ari garen honetan, irrazionala izan liteken eskaera egin diogu, Jon Euria matematikariari, bertsolari ere badela baliatuz, gaur aipagai dugun zenbakiari, piri, bertso bat eskaintzea. Horra, gaur goizeko oparia. Zenbaki irrazionala dauka jatorrin bezala, zirkuluaren perimetroa ta bere azala, ezagutzen joan ala, hori da piren ala. Aldi berean dela bitxia eta naturala. Aldi berean dela bitxia eta naturala.